heldu da egune. Itxoten egon gara, antolatzen egon gara, eta azkenien heldu da. Eta ganera, euriri pesteukogu, lasai gauz, apurtxu bero esango neuko, baina, bueno, hori jakie jantzitxe gauzeno. Zebeste batzu, niki edo arkondara utzien zauzie, eta... Egunon eta ondo etorriak, ongi etorriak danok Markina Semenera. Eskerrik asko gure herria aukeratzeagatik Bizkaiko herri guztien artean, aurten 8. edizioa. Eta, bueno, espero dugu eguraldia belagun dugu eta disfrutatzea. Hemengo alkate horreari agurra, baita Jose Ramoni agurra, negoziak elkarteko presidente Maiteri eta baita bertako elkartearen ordezkariari agurrak. Bueno, niretzate plazerra da gaur zuekin hemen egotea eta eskertzen dut zuet gonbidapena. Decía que para mí es un placer estar hoy aquí. La verdad es que sois un colectivo muy importante para Bizkaia. Jaialdi bikaina eta ederrena, zuen lanetan eman duzuen estrena, merezita duzue egun alaiena, nuko padizuegu zuentzat onena. Bueno, pues, eskerrik asko.